Maialen Olazabalna, berritxuarra eta atzelari xena. Ikusitxe pasan urtin zelako ambiention zan fronto honetan, oingo urtin ondeipeko gixagatoz ambiente iguala lortzeko esperantziaz. Ni Erika Mugartegina, Markina Semeineku, 15 urte daukaz da aurrelari xena. Geuga lehen jokatzen da bien emakumiko lan ikusten dizenak, pentsa dut, urrengokuei bidi zabaltzen gauzela, aukera gehiago eta aukitzeko jokatzeko da erretza izeteko. Nara Merino naiz, Winterreako atzelari bezala tokatu zait. Biak berri geha, baina azkenen baiakin jolastu dugu, orduan zautze geha biak nola jolastu duen bakoitza, ensaio pare batin da jarriko nahi. Ni Elaia Eugenolana, berritxuarrana, 16 urte daukaz eta aurrelari modun jokatzen. Ederra da hasiera bat emoten aztia emakumioi be zesta mundun bidi sortzen azti, olako txapelketa garrantzitsu batzutan be parte hartzeko aukeri eukitxet.